Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideologa. Gaur itsasoan murgilduko gara. Eta ez da metaforikoki. Adimen handiko animalia ezagutuko dugu. Bai, izurdea. Izurdeak itsasoko animaliak dira. Mundu osoko ozeanoetan aurkitu alditugu. Baina zergatik dira hain bereziak? 3 ezaugarrengatik. Bere adimena, navigazioa eta bizitza soziala. Garun handia dute eta jolastea asko gustatzen zaie. Txistu eta klik bideko komunikazioa egiten dute. Eta izurdeek euren burua ispilu batean ikustean identifikatzen dute. Gero bere navigazioa. Izurdeek ekolokalizazioa erabiltzen dute. Soinuak bidaltzen dituzte eta jasotzen duten oihartzunarengatik haren ingurua ikusten dute. Ekolokalizazioaren bidez, gaitasun handiz mugitzen dira itsasotik eta animaliak harrapatu ahal dituzte. Eta gero daukagu bere bizitza soziala. Taldeka bizi dira eta gizakiek bezala elkarri laguntzen diote. Eta izurdeek indar fisiko handia daukate. Uretatik kanpo 8 metroko jauziak egin ditzakete. Eta gainera oso adimentsuak direnez, haiek izenak erabiltzen dituzte haien artean. Bai, klik eta txistu komunikazioaren bidez, izurde bakoitzak bere izena dauka. Eta beste animalia espeziak harrapatzean taldeka jartzen dira. Gainera oso animali lagungarriak dira ikusten dugunez. Hain lagungarriak dira izurdeek, non zenbait kasutan pertsonak salbatu dituzten. Naufragioa pairatu dituzten pertsonei edota surflariei. Egia esan da izurdea oso animalia polita eta lagungarria da. Eta zuri galdetzen dizut, noizbait izurderik ikusi alduzu? Gustatuko litzaizuke izurderen bat noizbait gertutik ikustea, ala janaririk ematea? Aukera egon daiteke. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.